Gaur formatu parrafoekin hasiko gara. Horretako kopiatu du testu bat, formatu barik, formatu badeko, baina formatu estandar batekin. Eta formatu ikusteko eberiko dugu hori esaten digura goratu, gauza horiek esaten digu non dagoen parrafo bakoitza intro bat eman dugura. Eta erregerabe ikusi behar dugu. Ez badugu ikusten, jun beharko gara bista, pestainera, eta hor dekogu erregera ikusteko. Aukeratuko dugu orain format parrafo bat. Erdiko parrafo bat, ondi ikusteko, aukeratuko dugu. Eta nondik jun gaitezke formatu parrafoa? Eskumako botoia esakatuz, edo hortxe parrafoan dekoguna guztia. Eta baita be, eskumako botoia sakatu hor dekogu parrafoa jartzen duena. Kenduko dut hau, jabarena, berkatu. Ados, lehenengo gauzak dira alineazioak. Eskumako alineazioa eskerrekoa barkatu, linea guztia eskerran berdina azten dira, baina maitu ez dakigun onden. Erdikoa, erdian gehatzen dira linea bakoitza, eskumakoa berdina eskuma amaitzen bakigun onden, baina hasi ez, eta justifikatua. Hasiera eta maiera, puntu berdinean dira, eta hori da normalean gehiago erabiltzeriko duguna. Bai? Hartuko du formatu parrafoa, eta hemen dekagu aukerak. Alineazioa, oin ikusi duguna da, izquierda, central, derecha, justifikada, sangriak, hendik horrekin be, mugitu ezakegu, eta zen edu linea bakoitza zein puntuan, erregan zein puntuan, dokumentu zein puntuan, hasiko den eta maituko den. Eskumakoa eta eskerrekoa, orain eskerrekoa mutxen gara, bean ikusten dugu noa goratuko den, eskumakoa mugituko dugu, pilo bat, ondo ikusteko, eta espezial lehenengo lerroa nahi badugu zerbait berezia pizka bat izatea, edo linea frantzesa, edo sangre frantzesa, justu atlantziskoa dira. Guk normalean, primera linea eberiko dugu, pizka bat intentatuagoz, barrurago egoteko. Eta ikusti duzu, nola geratzen den. Eta normalean, parrafoen artean, espazio nahi badugu egiten dutugu intro batekin. Baina hori ez da txukuina. Hori kenduko dugu eta formato parrafoan be egingo dugu esatea leku hautsi nahi dugula. Hau geratzen dugu, formatu parrafo, eta ben espaziado anterior, parrafo horren aurretik zenbat puntu txiko ditugun, puntuak, eta atzetik zenbat puntu. Eta interlineado lineen artean, zen distantzia egongo den esango dugu B, 1,5. Eta bain, azetar, eta horrela geratzen da. Formatu parrafo. Orain, parrafo baten gaudenean formatuta eman da, eta intro ematen badiagu, beste parrafo berri bat hasiko da. Baina parrafo berri horrek ja dauka horreko karakteristika berdinak. Guk idazten dugu, eta beraia badaki non hasi behar den lehen erroroa, non amaitu behar lineak, eta guk bakarrik idatziko dugu nahi duguna. Hain zerbait idatziko dut. Primer, beste modu bat da, hartzen badugu formatu parrafo bat eta kopiatu formatua. Hor dagoena, hori kopiatzen duena da formatua. Orain, ematen dio eta bagertuko da borotxa bat, aukeratzen du zein formatuan, zein parrafoan barkatu nahi diot kopiatu, eta jungoetan az pizka batan banan formatu kopiatzen. Nadakidalako, parrafoiek berdinak izan berdiera, eta beraz, batean egiten dut eta besteak kopiatu bakarrik. Zertaren gutxi hau, hobeto. Primera. Hemen, erdian jarriko dugu, edo zeingo dugu, jarriko dugu adibidez egin ezion erdian, anterior 6, posterior 12, aceptar. Eta no esta be, titulu bakoitzean, kopiatuko dugu formatua. Kenduko dugu hori, ikusteko nageratzen den dokumento guztia. Bai? Ondo. Hori da, formatu parrafo. Oso garrantzitsua da, egin dezakegu idatzi ostean, edo ikusiko dugun moduan, idatzi bainoren. Idaztekoan gu eziko gara, ja esaten nola nahi dugun, parrafoa nahi dugun izatea bere formatuaz. Edo hortik be, sangria, lehen lerroan, eta sangria, eskumako sangria, adibidez. Eta idazterakoan, eutzen berdina da, hor ikusten dugu, anterior 6, 1,5, aceptar, eta idazterakoan, ja, jarrituko du, nik
jarri diodan formatuekin. Beraz, egin dezakegu idatzi baino ere nezan parrafoa nori izan behar den formatua eta gero idatzi, edo idatzi guztia formatu parrafo barik, eta gero eman parrafoakoitzari bere formatua. Modu batean edo bestean. Eta beste modu asko dauz, asko ez. Momentuz horregaz nahiko dekogu. Idatziko du pizka bat ikusteko, ikusten duzue, non nik esandako puntuan ametzen dela ezker eskuman, bakatu. Horrela zaitasunez idatzi dezaket. Parrafo bat amaitzerakoan, intro ematerakoan, ikusten dugu karakteristika berdinak kopiatzen ditura berdin lehen esan dugun moduan. Eta hau da formatu parrafori buruz garrantzitsuena. Gauza gehiago dekoguz, baina hau dira garrantzitsuenak. Beti abiri beharko ditugunak.